Badakit atzoko egunean agian aspertuta bukatuko zenutela, baina txorien eta rok urte berri on. Urte berri on, zigon. Gu esan gara, padre. WhatsAppez, danetik esan gara gu, ja. Gainera dauz batzuk, nik ez da mobi aukitzen da benezkoa, baina 12 eta minutu baten, hor dauz urte berri on, argazkixak ez dakiz, Mote, disfruta un baixan. Nik mugikorra, bai, gainean eramaten du, zen nire beti mendipuntan harrapatzen hau, baina egia da, niko volumena kendu iten dio, peng, eta, talde guztietatik, lagun guztiak, familikoak, normala, 2024an sartu gara, eta, atzo ospatu genuen, guk atzo jai izan genuen, eta gaur hemen gaude zuekin. Beti bezala, ideia, berriekin zuek kosinatu dezazuen etxean, nahi baduzu, Eta ondio gainera gabiz, Gabonetako dekorazioekin, beraz, Gabonetako errezetak bai ez bukatu, ondiokan batean geratzen da, errege goztien, jasiko gure rutinia. Jakenduko duz, errege arte bat. Baina ondiokan geratzen die pare bat. Erregeak aipatuta nik gaur errege opila ingut. Egia, txorienen hainbat errege opilin ditugula, baina hau, benetan erabat ezberdina da, ingo dugula holan mazapanez beteriko errege opil bat, eta hori ja ezberdina da, baina ez dugu laranja loreura, azarrura ero ez du erabiliko, fruta gainean jartzen dizkigunak ezberdin jarriko du. Orduan, geratu zaitezte gurekin, benetan saio goxua dator, eta interesgarria. Beraz, hemen laburpen orain, nola ingo duan errezeta hau. Lehenengo orea egiteko irina, azukrea, estia eta arrautza nahasten jarriko ditugu. 5 minutu da, legamia gehituko diogu, beste 5 minutu. Nahasten eta ero gurina. Ondo nahasi danean, hartu eta 12 orduz pausatzen utziko du boskailuan. Gero krumble bat ingo du, horretako almendra irina, arto irina, azukrea eta ura nahasi eta labean 150 gradutara 12 minutu egingo du. Eta mazapana egiteko ingo duguna da hori. Almendra irina, gero azukrea utza, laranja azala eta ura nahasi eta holako txurrusku bat, txoixu bat egingo dugu. Gero izango da, luzatzea orea, mazapana barruan sartu, utzi altzatzen, eta ero labean ingo dugu 180 gradutara 15 minutuz. Apaindu eta zerbitzatu. Ondo, nik egiz esan, hori kremaz beterikoa hartu dut, esne gainez beterikoa trufakin oan txokolatiekin, mazapanakin sekula. Ne bizitzan. Hau da, berezia gaina, honekin erakusten dizuet mazapana egiten. Gaur, ingo ditugu, errezeta bakarraekin, 2 errezeta. Eta, egia da, bitxia esala, eta horreitik, gero, ataratzen bada nik uste dudan moduan atarako dala, polita da, zemosten da, eta, erdian ikusten da, ezberdina ez, orea mazapanana trinkoa eta dana, mazapan bat bezala. Eta ero, gainetik bilduta, honekin errege opilarekin, ez? Beraz, gaur, zigor, anima usaraz, ze hori, ez? Gaur, geixei jandogu egun honetan, eta zuk ekarri oskuzu, harina, gainera. Baina ez da gaurko, hau da ideia, hau, bitu, berez, ideaz errezetak da, hau da, azte buruan, etxe askotan, guk erregeak ez ditugu ospatzen gure etxean, baina errege opila bai jaten dugu gure etxean, hori bai egiten du. Orduan, etxe askotan ohitura hori dagoenez, hemen daukazuek gaur egiteko errezeta bat, nahi izan ezkero. Irina, hemen indarrezko irina erabiltzea garrantzitsua da beti, hemen erabiltzen baduzue beti, opiletan, erre opiletan, indar irina. Gero, azukrea bota diot, azukrea beltza, eta hemen estia botatzen nahi naiz, ez du nahi desmontatu katxarrua, eta gero, igo ditut, 2 arrautze irabiatu, eta horra botako ditu, eta nahazten jarriko du hori, 5 minutu, ondo nazi arte. Oso ondo. Nik esatiarren jatorri xapur bat errege opiana, gaur egun kristautasunatik dau lotuta, baina jatorri paganoa da, berez opil pagano bat zan, eta hau jaten zabien erromatarrek, eurak zaukien egun bat, deitzen zada Saturnalia, eta orduan, banatzen zabien opila hau, ugazabien eta esklauen artien, eta, esan ospatzeko apur bat, neguko solstizioan ostien datozen honek egunak, izeten diela geroz eta luziauak, ez? Ekainera arte behintzat. Eta orduan, hori ospatzeko jaten zan, postre bat zan. Gero kristautasunak, dana bezala, edo hainbat elementu kultural bezala bere ganatu inzauen, eta, deitzen jako, erregen opila. Eta gaur egun badau, jai honekin erlazionatuta, kristautasunakin, eta jai honekin. Baina berez, behitxu, zuek adibidez, ez tozue erregik ospatzen, eta hau bai ala bai, zeitzen duzu egixo gozaltzeko egun horretan, merixendatzeko, postre moduan. Gozaltzeko. Ama beti izan du ohitura, ze amari asko gustatzen zaion opil badau, eta beti zaukan ohitura opil hau jartzeko, hori jateko
egun ontan erositzen zuen, baina gero gure etxean esaten dana familia batu, baskaria, opariak eta hori errege egunean sekul ez ditugu, baina bai, gozaldo, honekin, opilarekin. Eta ni gustatzen dena gehiena, krema barik esne gainak. Eta zuk eitzen dozu edo erosi eitzen dozu egun horretan? Urten baten egin dut, baina gero enteratu nintzen dendetan saldu egiten dutela. Eta ona dagoela? Bai, eta ona dagoela. Nik egiten dudana bezain ona, ero hobea, seguruenik hobea, eta esan nuen, zertako ingo duenik, orduan. Mendik aurrera egiten duena da, erosi. Eta etxen egiten dozunean edo gaur, sartu etzazu baba? Bueno, baba edo figuratxua edo... Pinabola basartzeko gona izolako bat, baina... Bai, muti leskatzuka biruko. Ez, baina, bueno, hemen pinasi bat, pinasi barru mitu horre pinasiak. Horre golako, baina ez dugu sartuko. Zer, bestela, zuetako, segun nordan, jakin da, ze horbe, teoria ezberdina daude, baba tokatzen zaio nahi da, baina nik badakit, zene etxean ezagutut hori, baba tragatzea. Segure etxean zan... Ez aitortzearen hartu eta jan. Eta gero horri bili behar ezin ginen, ikusten tanan kakak abertzein izan zan. Hala, isildu ahi, mesedez. Hori broma esan, Bai, bueno, edo ez hain broma. Ez, nire lagun batek egin zauen. Zigor iturrit. Kontatu diat, ez da gizu beti, ez da. Niri esan didate, entzun dut. Bueno, Patri, esan bezala, gure rosco hau ingo duena, ezberdin egingo dugu, eta bakarri normalen bakizu gainean fruta eskartzatuak eta almendra ero jartzen diot, ez? Bai. Guk ingo duguna krumble bat, horretako ingo duguna da. Hemen, almendra irina, bai. Hau da, arroz irina, bai. Eta hau, azukrean, erabile genuna, ez da izu limoiarekin, limoia salarekin bizkotxo hori ideko. Zelako goxua. Bai, oskaioan geneukan desan dut. Nik baten da horrek, gominolak saltza itxustenak limoizuek eta horrenak gelatinak edo, bai, oso goxua. Eta hau da, koko olioa. Oso ondo. Ingo gona danan hasi, eta labea, 150 gradutan daukat, eta 12-15 bat minutuan hor utziko dugu, olako kurruskari usten. Kurruskari egon arte. Ados. Baba, tokatzea gaur erregopila jaten dozunean, seinale txarra da, ez edo sorte txarra ekartzen dauz, azkenean, etxe bakoitzean gauza bada. Batzuetan, fregau inbiezula errege bazkai dana, beste batzutan, errege opil hori ordaindu, ez? Imagina, unik ordaindu dut, 30 euro, da orduan, Andoni ditokatzen bajako, Andonik nahi, enbiosta, ez dakit, 30 euroko bizun bat edo, ez? Gaur egun horrela funtzionatzen. Gaur egun holan zan. Baina, bere egunien zan sorte onakin erlazionatutako zehose. Ze esklabu bate, imagina, tokatzen jakola erromatar garaian, izendatzen jakon errege bezala, eta horrek zaukan abantaia bat, eta zan, tokatzen jakola egun libre bat, eskatzeko aukeria lanian. Hori da ez da gaur egun bezala, lehen ez zaukien holan egun libre askoik be, beraz, baba tokatzea erregopien zan, urteko suerterik handixena, loterixe baino hobeto. Hemen, guk, esan aldugu, ez, zuzendaritzari, ero tokatzen zaio nahi, ez dakit, egun bat jai, ero soldata berrota 10 eurotan igotzea. Baina, gu privilegioa daukagu horrekin konparauta. Esklabuekin konparauta. Esklabuekin konparauta erromatar garaian. Bale, krumblea. Krumblea normalen bakizu gurinarekin eta egia da gu gaur ingo dugun opilau, errege opilau. Esan, saiatu nez baita, pixkat, egun hauetako gehiagik ereak eta osasuntxuago baiten, eta hemen koipe bat erabili behar da. Koko olioa erabili dugu, gurina beharrean, eta horrek saporea be emango dio, ez? Orduan, zabalduko dugu hau, pixkat hemen ikusten dira gaina limoi azal zatitxuak, eta hau jongo da, labera esan dakoa, 12-14 bat minutu, txigortzen, haizearekin, 150 gradutara. Eta ingo duena da, hemen, legamia, ez dute urarekin disolbatuko. Beri hortan, hemen gero utziko duenez 5 bat minutu, egur horrematen, lasai, ondo disolbatzen dela, eta ikusiko zuen nola opila hau benetan altzatzen den. Orduan, bere lana egingo du. Oso ondo. Arura. Ez dakit zure etxean izango dien, hori ez, baba, beitzia, daukienak, edo trampa itxen dabenak, zuk esan dozu batzuk traga itxen dabela, nire etxean... Neu izan itzen. Zu izan ziren bakigu danok. Ja, bueno. Gure taldekide baten amak, adibidez, itxen dagoena da, opila altzau, eta hor ikusten dago gutxi gora bera, nun dagoen zulua, edo nun egon leiken, hor ikutu itxe horako trampak. Eta orduan, etxe osoa azarratzen dela. Nik normala pentsatzen jate.
Egia da, baba, gaur egun batzu plastikoak da, eta horrek gero sartu behar da. Baina berez, orean sartzea bada, zuek baba bat hartzen duzue, eta gero, bueno, guk egingo duen hemen ore hontan, gero lusatzen eta forma ematen diozunean, opilana, borobila, hor sartzea bada, eta hor ezin da ikusi. Horez. Nun dauen. Beraz batin biko da. Eta, bueno, ontxe 11 modu dauz opila hau eitzeko, eta herrialdien arabera bebai izena aldatzen gako. Hau, bolo rei, koron de ruaz, galet de ruaz, tortel de ruaz, bueno, dena de ruaz, dena erregetakoa dalako. Gu bezala, errege opila. Errege eta errege opila. Eta Proventzan bada, esken nire hori pentsako bat ikusgarrixa. Ze Proventzaldian badagoelan itxura bat, eta gabonetako maixan jarten dagoelan mai luze bat, eta deitzen jake 13 postriak. A ber, kontatu nola da, no? Jangoikoa eta bere amabiak. Eta orduan... Osa, hori izango zen bukaerako 13 postre egon behar dira? Hori da, eta 13 postre desberdin dauz. Orduan izaten die fruitu lehorrak, horrek, masapanak, gaietak, gabonetako postreak, frutak, eta olakoak. Bai, nik pentsa da, sabora postre bat, 13 postre moduan ezagutzen zana, baina ez, omen da, olako plater luze, oza, olako, mai luze bat. Mai bat, eta 13 postre egon behar dira, ezberdinak izan behar dute, baina ez dute zetan izan behar beti, hau, ez. Nahi, bakoitzak... Baina, bakarrik 13, 13. Orduan behitu. Batzu esan dute, hori zenbaki numero txarra, suerte txarra ematen du. Bari, Jesus eta bere amabia apostolik. Gurina, pomada eran, hemengo gure temperaturakin. Eta hau ere, barrura, eta izango da, azkena, botako diguna. Gurina... Hartzen duenean, etorriko gara, eta bildu ingo du, eta, bueno, pausatzen utziko du, unditu arte. Gurinan pomada edan be, kalefazioa esposu pizten, ontsen eguen, daukitzen basu hotza, ez dakit pomada eran geratuko dan. Sudurra gorri baldein badaukotzu etxian, ez da pomada moduan geratuko. Hemen niri inoiz gertatu zait txorienen, etorri zerbait aurreratzera, eta gaiu honekin gainera, izan irina goizean hemen egin izan duenean inoiz, ez dakit, 0 graduero, txoriene oso hotza egotena, oso hotza. Eta hemen pomada eran, eta horren hotza zegoen makina, paretetan gogortu iten zala. Izoski bat bezala. Dana gogortu iten zan, eta horri bile behar zinen, katumin gainarekin, geisten, mugitzen, oso gaizki. Kapentzau. Bueno, hau mazapana egiteko daukat, lehenengo. Mazapana. Bai ingo duna esan dagoa, esan dizuet, honi nahi dioguna eman da, holako altzatze hartzidura motel bat. Horregatik, gaur egun okindegi honetan egiten dutena, ez? Orea egiten dute, bezperan egiten dute, gero oskailuan gau guztia uzten dute, eta, legamiak lan egiten du, askoz polikiago, baina hobea da. Hau, nahi izan ezkero, usten baduzu hemen sukalde kanpoan, ordu terdi 2 ordukin, ikusiko zuen, altzatzen dela baita, askarra hoitea bada, orduan nahi duzuen moduan. Motelean, bezperan egiten duzue ore hau, oskailuan uzten duzue, eta ero jarritzen duzue errezatetarekin. Ero bestela, ordu terdi, 2 ordu, eta, kanpoko temperaturaren arabera, baina horrek ikusiko zuen bere volumena biderkatu egiten duela, ez? Oso ondo. Eta, mazapana, bakitzue, almendrakin eitzen dane postre bat dala, normalian almendra, azukria eta arrautzakin eitzen da, baina azukre barik ez, baina arrautza barik bebai, enleike eta mazapanak badauz. De hecho, zuk gaur, zigor, enbiozu arrautza barik, ez? Arrautza barik, hor garrantzitsua da, errezeta batzuk ikusiko dituzuen mazapananak, azukrea disolbatzeko, azukre osoa ez erabili. Nik induana, azukre beltza, eta nik eotu dut hemen. Hartu, sartu dut hori kafea eotzekoan, birrindu indut, eta listo. Ero azukre hau erabiltzen duzue, bestela almibar bat imar duzue, eta honi gehitu, ero bestela, esne kondentzatuarekin ere badago errezeta mazapana egiteko. Orduan, kontua da, azukrea espaduzue, oso erabiltzen baduzue, mazapana gero lantzen da, baina ez da naz disolbatzen. Azukre hori. Orduan, azukre hau erabili behar, horretako. Oso ondo hori kontuan izango dugu, edo besta, estixakin ez, ez? Estixakin baita. Ez, arrautzak azkenen emongotza esedasuna da, estixakin moten botza. Bai. Eta gero, gu gaur, laranja mazapan bat ingo du, laranja sal erabiliko du, baina anixa bota aldiozue, kakaoa bota aldiozue, limoia sala, zuek zaporea nahi diozune eman mazapan hori, nahi duzuen, horrekin. Azkenean, errezetak bai 1000 dauz, eta proportzioak asko aldatzen dienez, hobeto hartzeko erreferentzia moduan, txorieneko errezetia edo, beste hain beste, baina lehenengo pausuak jarraitzea, ez? Azkenean, bie ditxu proportzio berezi batzuk. Eta masapaia
masapaia esaten da? Mazapana. Bueno, mazapana. Mazapana Euskal Herrixan, nik gabonetan bakarrik ikusten dut, horrek etorten diren ja, polboroiak, turroiak supermerkatuta ta dendatara, baina Toledon adibidez, nikenak isen, han jatorrixa Toledon zauela, Espainian bentzat, eta Toledon urte osoan jaten den gauza bada. Zuk imagina, udan olan abuztuak 15, egun olan bero bat. Baina, mazapana jateko ez da arazoik, ez? Arazoik ez, baina ez dakit niri jaten otuko mazapa bat jatia. Otuko jaten izoskitxo bat jatia, gazpatxotxo bat, oso freskotxua. Belgikan izan zen, Alberto, egon ginela museo bat mazapanan inguruan, eta errezeta antzinako errezeta beraiena zeukatelan, bere familikoa, gainera, gure aurrean inzituzten, eta hor, mazapan azkenean bakizu eta ore hau landu, eta gero labean kosinatzena gorritu arte. Hortxe jartzen dik, Lubeken izan zen, Alemania iparraldean, eta Neidere Guerrero deitzen zen gozotegi hori, ero mazapana, eta han kultura handia dago, eta han urte guztian daukate, azkenean hautxura kontua da. Baina, da, postre bat, ez? Nik hor gozogile bati baino gehiago hori izan diot, zeratik ez duten iten urte guztian zehar opil hau. Zepa daude, hemen Euskal Herrian beba euskau opil batzuk, bakarrik fetxa ezberdin batzuetan iten direla. Data konkretu batzuetan. Hori da, ez da, inauteritan, ogitorradak, eta ez da izer, Honek, nola ditzen di honek buñueluak? Horrek, kruspetak. Horrek kruspetak, getxe itxi uste, ez dakit uste dela, otxaia martxo aldera, ez dakit ze fetxa da, baina hori itxi uste beti, eta nik horrek urtesuan jango nituzke. Hemen, gero eskuekin oso itxaskorra da. Landu nahi izan eskero batzu da, irina bota alda, baina irin gehiago hartuko du. Eta ez da horren fina eratuko. Orduen atera, hemen ikusi duzu olioarekin eman, eta gero hau lusatzeko ere ingo duana da. Arria ero maia olioarekin bustiko dut, eta arrabola ere bustiko dut olio pixkatekin, eta horrekin landuko du. Orduan, hori da, irina bota diogun hasieran. 185 gramo, gehiago ez, horiek izango ditu, eta gehiago ez izango. Hori, okin honek eta esaten dago ez, azkenean irinak bebai pila bat aldatzen dagoela, eta errezetan jarten botzu, zehose konkretuki hori jarraitzu, ze hori da bide dagoena, gero lehorre gisa ataratzen da. Beti oitxuria daukagu ez, junda, bota eta gehiago eta lantzeko da. Botatze dutela irina. Eta gero, ezetasunan arabera bebaiz, azkenean ore bakoitzak eta ur bakoitzak bebaiz xurgatzen dau, irin bat edo beste, ez da berdina, Madrideko ura, Bartzelonakoa edo hori. Hori izaten da, ez? Eltzekariak eta iteko garaian, segun ur indartzuak, ero segur diren, jartzitu. 3 ordu egozten, ero 4 ordu egozten. Nire lagun batek esaten zen, betak, bera Madrien bizi zen, eta Madrien asko beto geratzen jakola ulie. Ulie? Garbitzen zanean nolan urua? Bai, asko politxaua. Ez dakit izan bere paranoia, edo aukiko zaren zentzua orko uran indarrakin, edo uran danadalakoekin. Mazapanakin hasiko naiz. Osagaiak, almendra irina, ura, azukera altza, eta laranja zala. Kasu honetan, hori, laranja zaporea eman nahi digulako. Osondo. Horren, hau dana nazi ingo ditut, eta eringo duguna da horrelako plastikoan bildu, eta horrelako txorizo luze bat, 40 zentimetrotakoa, eta hori, oskaiura jungo da pixka gorputz hartzen gero. Toledora goiezen ez, handau beraz jatorrixa, Espainian, mazapanana, eta bertan, itxen da, bertan dauz bi teoria desberdin. Batak esaten dau, musulmanak etorri zenean Iberiar penintsulara postre hau ekarri zauiela eta han geratu zala, eta urtietan horin jaula bizitza, eta beste batzuk diote, etorten dela Siziliako monasterio batetik. Errezeta aintzinako errezeta bat dela. Beraz, teoriak hor dauz, baina abuztuak 15ean, mazapai bat jaten dauen nahi, sari bat eman gotza hemen txorinetik, ze ausardia bihar da. Ni jango nuke. Ni gustatzen zaizkit eta edozein sasoitan gustora sartzen. Polboroiak ere bai, ni polboroiak hartu eta etxean garesti, eta esan nuen gabonetan garesti onak, polboroiak eta polboroia daude. Bakit ezin dara inpublizitate, baina nik badukot marka bat buruan. Badaude batzuk, baina merezi dute. Euro terdin dau, bakoitza. Merezi dute. Eta hoien nik jango nituzte, kafesniakin hartu non sakatu pla, eta ero pusketak ajan, urte guztian. Zuzare honek aplastatzen dituna? Zapaldu iken dituzten horietan. Bai.
Ez dakit hori, berdan ero, baina nik horrela jateitu. Bueno, bebai, honek, mazapaiak jaten die Filipinasen, Kolombian, Hego Ameriketan, hainbat herrialdetan, baina almendra estanez asko hasten, eurak ordezkatzen dagoiek kakahuetiakin, anakarduekin, eta bebai kalabasakin. Kalabaza hasiak izango dira nik uste, Patri. Bai, nik uste kalabaza hasiekin izango dira. Nikolan, irakurri nuenean, esan nuen, nik zentzu gehiago ikusten diot kalabaza hasiekin. Agian izango da kalabazarekin, Baina ez dakit. Kalabaza hasiakola negotuak igual. Bai, ez? Fruitu lehor duela balio. Edo igual kalabaza krema, arrautzan edo estixan ordezkatzeko, ezetasuna emoteko da gorputza. Hori, bueno, bastakit. Zuek baldin badakizue. Ikertuko. Idatzi guzue. Xoriene, abildua, eitb.eus. Eta idatzi guzue, bai, errezetako lan gurosuenak programan ikustia, hemen gabiz, gabonetako erreztekin, baina igual esango zue, entxe, urte berrixa hasten da, hartu do, konpromesua, osasuntxu hau jateko, da, nahi ditut, errezetak horrek, bueno, bidali guzue e-mail bat, da, saiatuko gare, eskatzen. Badau gauze bat, oso ohikoa dela, urte berrixan, ez di honek, erratzen utziko, ez horrek ez. Da, urte horriko kontzertua, bienakoa. Ikusi zinun? Ez, nik urte barrian kirola gustatzen zaigunok, eta gaina hor Alemanian ere izan ginen toki hortan, Garmin Paterkirchen, zapin iten duzu? Garmin Paterkirchen, hori dena saltoak eskianak. Garmin Paterkirchen. Hor da, a ber, garrantzitsuena hori da, eta ikustean, egan 100 piku metro juten direla jarrita, aurrera behira, nik esaten dut, nire miren guztia. Gu egon ginen gaina, tokia da, horrela, ikusten da, txirrista handi bat, eta gero noraino juten dien egan, horrek hartu behar dituzten, narruko batzu, zehan beti normalean ondo baten bat erortzen da, eta normalean ez erortzen. Baina han egan, segundu batzuk egiten dituzte, eta ikustea tokia bertatik bertara bendan, izugarri izan zen. Hortako bai izan bidala ausarta, benetan. Eta, bueno, urte berriko kontzertua, ez niri gustatzen gati ikustia, eta hori, urte berrixan emoten da, Bienan transmititzen da, eta 54 herrialdetan, emititzen dan programa dela, guztira, 1 milioi bat pertsonak baino gehiago ikusten dabe. Eta gustatzen jatzu? Telebistan. Datorren urtean gonbiatuko zaitu jutera. Ez dakit, ez dut uste, baukotzu honek, dirutxuk. Garesti dala. Sarrera bakoitza, 1.080 euro, balixo ditxu. Nik etxean dauka telebista bat, Dolby Surround, entzuten da zoragarri. Krispetak ingo eskizu nahi usunan. Gainera igual, naiz eta zuk, nahi, ez imaginau esate dozula, da nire emaztian ametxetako bat. Zuk naiz eta hori erosi, igual hori erosteko aukera, besta, ez daukotzu. Hor zerrenda da, ez itxonen zerrenda da. Zerrenda da, eta gainera sosketa bidez itxen da. Berez naiz eta hor, izena emon zerrenda bebai oso luzia da, eta sosketan, suertatu da ez tokatzea. Berez naiz eta dirua izan, eta goguak izan, telebista ikustien bebai, ez da utzartu. Zaindu bitene, bitxo zago naranja, eta laranja baten asala bakarrik, Zeu zaila eman dion. Hone dauka limoian, alaranjan, hemen belai, laranja bitxo ikusten dut, hau izango da, aroma sakona aukiko dagoena. Benetan, errezeta oso ondo dagoela. Eta gure kurrumlea atara dut, ikusten zuen pixkat argia dagoela, baina hau kontutan izan gero, gure opilaren, errege opilaren gainean jungo dela labera sartzean, eta beste 15 minutu ingo ditu, orduan gehiago gorrituko da. Orduan horrela nahikoa da, eta esan dakoa, gure opilau, mazapan ez beteko du, orduan inbar duguna da hori, txorixo bat hori, 40 zentimetrotakoa gutxi gora bera, eta hori izango da, gero barruan eramango da, zuluan jutzet hemen. Honek ez da balio, kanpora. Listo, venga. Ale. Kontzertuan gauza hau, hasi zen 1993an, 1993an, barkatu. Eta esautzut, 1.080 euro, sarrera bakoitzak, zuzei izan da, legozaren kontzerturik garestixina. Gogoratzen zara? Ez que niko ordaindu indienak, ena esku nolan askotara, niko, oin bertan ez dakit. Festivalak izaten dira. Ez que ni festivaletara da naiz, gure esasoian, Atoltxurrok eta honek. Ertzainaken azken kontziertua, hori... Etzan garestixia izan da. Esasoi hortan, bai. Karo, esasoi hortan guretzako ez da izan bat izango zean, 2000 pesta, da nadakoa. Nik egisa esan, kontzertutara eta ez daukatu itxurorik joateko, ez da gizegatxik, ez da solan
oso kontzertu zari, eta joeten azenean bada, hori erresetako jaixetan jartzen dauelakoan. 1981an Metallican kontzertu da, 1981an. 1981 euro ordainu zinun. Ez, bai, zera. Hau, izan zen, Metallica josaen hemen anuetan belodromoan, eta egon ginen gu Metallica jebia ziren, ja, niko pixka. Ja, ontxe, zebez. Ni joan nintzen, nire itxakin ikustera, ZZ Top. Horre bizardu noiek... Hori zan nire lehenengo kontzertua. Eta gero nire itxan decepziorako, Rosalian kontzertura joan nintzen. Eta... Bera pentsatzen ja txertatu zizula zure ADN-ean, roka pixkat eta Rosalia. Bueno, bai, nik roka asko entzuten dut, hori nire gurasueko itxurasko dauki eta nire entxian beti entzun izan da. Baina bai, Rosalian kontzertuan ipentzatzen dut, garestixena joan zela. Zakit, 75 euro izango ziren. Eta gainera... Zuraitak bere erentzitik enduin zaitu. Eta gainera Parisera joan nintzen. Nire itxai Rosalia justo asko gustaten. Orduan, nire itxa da rockero sarra. Ez da itxa sarra dalako, da... Bueno, gu gerrezeta jarraitu. Hemen dago gure mazapan txoixoa. Txoixo darra. Txistorra tamainoa gehiago dauka. Bueno, txistorra izeteko lodixa da. Aurratu dugu beti bezala, hemen daukagu. Etxeko lanak txorienen betiko. Ezberdina, ikuste duzu hemen ezberdintasuna. Nola bat oraindik altzatzen da holan, bestea oraindik. Hau, oskaiutik atarata, izan dugu 12 ordu oskaiuan, eta egia da, hemen kanpoan utziko nuke oin beste ordu erdiz, daukagun temperaturakin txorienen, luzatuko zala gehiago. Eta zigor, etxekuentzako igual zalantza, hemen plastikoa edo film papera bakarrik gainetik jartzen da. Ez da pizza orean bezala eta hori ez, pegatzen orera. Bueno, pizza orean behenik holan jartzen dio gainetik. Aizea, ez da ibili behar aizea. Geruza hori ez sortzeko. Geruza gainean ez eiteko. Gainetik nahiko. Gozogile kremari eta ni bai egiten diot itxatzita, bexamelari, holan kroketak eta holan itxeko. Baina bestela hauei ez diete holan egiten. Oso ondo. Bueno, tak. Ale. Gure orea eta esandakoa. Olioa bota du hemen, eskuak ere pixkat zikindu ditut, eta orain, arrabola ere pixkat egingo dut, eta egingo dugu horrelako, honek, 40 zentimetro bauzka, 50 zentimetroko luzatu ingo du, luzeran gure orea, eta ikusi guzue, nola? Bueno, itxaskorra dagoela oraindik, naiz eta olioa erabili, baina pixkaneka jugu eskatzen. Eta irinik ez dio botako, ez da 2 gramo gehiago erez. Hau, pixka zabalduko du, eta asmoa da orduan, orain, horra luzatu, gutxi gora bera. Irina, nik pentsatu daukiko dauela norbaitxek etxien, urte berriko helburuak eta horrek. Irina berriz ez jatia, hau, ez dakize argaltzia, batzuk erretzia guztia, kirola geixo bitxia, geixo bidaiatzia, lan hobia topatzia guk ezin dugu ze. Honena daukagu. Munduko laniko berena daukagu. Diru aurrestia, badauz helburu pila bat, ez? Zuminezu bat emaz? Nik ez dut eitzen helbururik, ze... Ez da jartzen? Dala daukat bizitzen. Bueno, venga, Viteli, ez exageratu. Ez, hori. Etxe politx bat topatzia, preso merkien, hori bakarrik. Hori bakarrik dauka, saia da. Eta ez da gainera, ez da nire menpe orduan. Nik guztat helburuak idazten dituzunean da, zure menpe egotia, eta gero helburuak izan bidela bebai, egingarriak. Bai, nik guztat hori nire helburua da, loterixa tokatzea. Ez da zure menpe, ez da ingarrixa, hori ez. Baina bai, adibidez, kirol gehiago itxia. Horrekin be, apurat nagi geratzen da helburua, ez? Helburu hori zehaztu inbiozu gehiago, eta hori izaten bada zure helburua, hori lortzeko bidia bebai marraztu inbiozu orduan. Ez da kirol gehiago itxia, da, puntauko naz, hastian bi aldiz, asmatzen dut, espin eitxera. Ez dakit, zure helburua izaten bada, erretzia ustia, hori erresa da, eta bakorik ez erostia, igual juergan ez nazurtengo deboraldi baten, ze juergan urtetan azen bakoitzean be, ez? Da, zehaztia, helburu horretako bidia nola jarraitzu. Ez? Zuk? Nik aurten luzaketak ingo ditut. Aurten bai? Ez, aurten ere ez, baina, jarri behar da, baten bat, eta galdetu didazunez, nik hori esaten du. Entzun Juan San Urtean. Bai, urtero esaten du berdina. Bueno, honek, orain behar du baita berriro, jarriko genuke olako labeko erretilu batean, papel gainean, gero filmarekin tapatu, eta ordu terdi, 2 ordu, altzatzen utziko dugu. Altzatzean, zer gertatzen da? Horrelako zerbait ateratzen da. Etxeko langeia, entxorien. Orduan, hau, hor utziko dut, eta ingo duguna hemen,
arrautza daukat, irabiatuta, arrautzarekin igurtziko dio ondo, eta ero botako dio gainetik, gure krumle hori. Eta hemen daukat, laranja konfitatua. Laranja konfitatua gero jarriko diot. Hau indudan hemen, limoiarekin txorienen izan dut inoiz. Iten duzu zuritu laranja, aldala tal zuririk gabe. Eta hiro, uretan jarri, urrotzarekin, irekinaldi bat. Aldatu ura, hotza berriro, beste irekinaldi bat, 3 aldiz horiekin, eta ero almibar batetan sartu. Almibarra, bakizu, 250 ura, 250 azukrea, berdin da berdin, eta ero ordu bete horre irakiten. Da, bendako zuen, laranja konfitatua, limoi konfitatua, pomeloarekin oso goxua geratzen da, eta hori gero gainetik botako digu. Oin, gainetik gure krumblea, eta labera doa. Labea, oin jarri dut, lehen 150 neukan, orain 175 gradutara, haizearekin, eta honek behar ditu, 15 minutu, labean, eta gero etorriko gara, ostuin behar da, laranja jarri, urriko pozo. Jan, eta jan! Bai, noski, beti. Hala, orain txatoz. Bin ditugu eta... Batek ere ez dauka hemen erdiko zuloa. Nahi eta sartu beste bat. Laban batekin egin da. Betxu, endotza zulua ja. Hau bada, gehiago da. Baina hori atara berri dago eta hori ezin da jan, hori berua dago. Hori, esango lotzun ze, desberdintxasun dau. Hau hotza dagoela, ez? Hau hotza dagoela eta hau jan aldogula, eta horrekin erringo gaela, eta hori ezin da jan. Baina, a ber, orain. Barrukua, ez? Jendia gongo da bebai etxean ikusteko desiatzen. Betxu... Hemen daukazue, azpian, o barruan, mazapana, eta inguruan... Eta hori, almendrakin baino bebai, urrekin... Baita. Eta kafia ekarri dozu, Kafia ekarri dozu, niretzako hau da hori, beti bustita gaina olako katillo handi bat, zeunek asko zurgatzen du. Eta ez ni ez da sokarri kafesno bat ikeko? Ez kafes... Nik uste, hemen... Baina, Alberto baki debekatu iten du. Debekatu iten dago. Ez du guzten berak. Bueno, bale. Eta hemen daukazue, gure errege opila mazapanakin betea, mazapenikin beteriko errege opila. Hau, hemen txe, kafetxoa, orduan, hasi, ez itxoin niri. Ziko nazea? Bai, niritzako kafia hartuko dut. Txin, zigor, Goxua. Oso trinkoa. Honek, karo, kontua da, aurten pentsatu bat duzu argaldu imarzatela eta hori, hau esazu jan. Bueno, edo jan erregegunean. Hori da. Zatitxo batekin, ez da eseber pasatzen. Baina betu, Patri, sarrera moduan, zure porrua janda. Eta gero hau, ze porruak guztitu, baina iruki harra gazta... Bai, porru batzun ostian beti saltzen da ondo hau. Bueno, ontsa gatoz, nire platerakin. Eta ontsen ikingot platertxo bat, holan sarrera moduan oso ondo etortzen dana. Bai. Eta niri betxu, saltza karbonara asko gustatzen gat pastakin. Bai. Baina lehenko gunean, zanan, holan, barazki erre batzukin bebai ondo geratuko da. Eta porruakan naskan, eta betxu, ona geratu zan kombinazioa berez... Hau, ingot. Frogatuta dago. Bai, frogatuta dago, etxian gastatu dugu, bai. Oso ondo. Eta beraz die, porruak karbonara saltzakin. Hola nahin bere ditut. Lehengo, porruak erre, 180 gradutara 50 minutuan. Gero, saltza egingo, hasiko gara irugiarra zatitan mozten eta txigortzen, gero gorringoak eta gazta xeatua nahazten, hori irugiarraken nahazten, eta gero porru herrien gainetik botaten. Titau, gero piperbeltzakin, bakizu piperbeltza karbonara baten, bai ala, bai bota bidala, eta holaxe, lehengo inbitxut porruak, ze demora gehiago eramingo daue, orduan, enbiotzatolan mosketa luze bat, berua bebai, barrurainan sartzeko, eta olixua bebai, hor sartzeko, orduan, enbitxu dana da, holako labeko erretilu baten, olixuakin busti, eta gero, aluminiozko paperakin bildu, eta hori
Bitxu. Eta labera, oso ondo. Hori da. Labera dutara, hori ja suposatzen dute 2023 urte guztian zehar gure ikusentzuleak ikasi dutela. Eunda larogei, beti. Eta hori, zema 50 minutu ero. Bueno, hori ere, porruaren arabera, esaten da, bizkotxoa eta badakizu beti nola esaten da, sartu labana eta garbia taratzen bada. Bueno, hemen normala izaten da, labanarekin sartu, eta ikusten baduzue, inongo inarrik egin gabe sartzen bada, porruak egin da daudela. Bestela, pixkat ikusten baduzue, kosta itxezaiola labanari sartzea, orduan pixkat denbora gehiago gutzi, eta liso, Eta porruak, bueno, beste modu batean, azkenean porrua bada ez, nik, porrua beti ezagutu dut. Porrua gure baratzean beti ezagutu dut, urte guztian zehar, zer badakizue, neguan eta udan egoten direla porrua izaten ditugu, negukoa beti txikiagoak eta izaten dira, bueno, normala, klimak gutxiago laguntzen duelako, eta udan handixagoak eta hasten dira, eta porrutik, bueno, batxorienen behin baino gehiagotan erakutsi dizuegun moduan, dena erabiltzen da. Dena, esaten duenean, dena. Inditulako bere sustraiak ero, bere bisarrak ere, frigituta inditugu ondo garbitu ondoren, kontutan izan hor lurra azpian egoten dana hori dala eta lurra asko izaten dutela, ondo garbitu ondoren, oie, frigituta oso goxua geratzen dira baita. Bai, Gumaten froga, Eta bestea, normalean egiala zuria, tal zuria erabiltzen da gehiago, berdea gehiago erabiltzen du, saldak eta horrela iteko, ero bestela zeatik ez moztu eta holan xerra finetan gero egozi eta holako brike ore paketetxo batzuk ero egiten baitugu, hori lotzeko ere erabili izan da, holako gauzak egiteko. Erabilpenak dena, baina aukera dena erabiltzeko. Ni normalean bota oso, ez du berdea beti erabiltzeko gordetzen du, ze etxean salda esan dezan, astero egiten du orduan. Saldak edo eltzekarixak edo bai ondo etortzen da sapori emoteko. Hemen sartak ginean, irugiarra jarri dugu olixo barik, azkenean horrek gantza badauka eta beruakin ikusten dozue olixorik ez dotzau bota, baina, horazten da olixoa ja ataraten. Beraz, horrutziko, purtsu bat txigortu arte. Ondo. Eta bitartean, karbona saltza bat egingo, normala, azkenean arrautzan gorringuak, eta gazta, parmesano gazta aukeratu dut, eta hori, ondo xeatua. Gero, pastan egosketako ura erabiltzen normalian saltza lusatzeko, eta itxeko purtsu bat, beste da oso lodia geratuko zen. Hori da. Orduan guk hemen ura berua badaukagu, eta, joango gara momentuan ikusten, zelako testuria gure dugun botatzia. Eta gure ikusentzule nik uste du, badakitela, berriak egongo zaete, eta bada oraindik jendea uste duena karbonara saltza esnegainarekin iten dela. Benetako karbonara esnegainik ez darama, bakarri da azkenean Patrik esan duena ez, arrotzak gorringoak, eta gero gazta, eta erorri botatzen zaio, ura, pasta egosketako ura botatzen zaio, naztu, eta egia da, nik suposatzen dut, jentea jakin baino lehena nola egiten zen, ikusiko zuen, saltza zuri batekin zerbitzatzen zala, eta esango zuten, hau, esnegaina. Eta egia da, krematxu geratzen dela, eta baina zaporian ez dauka zer ikusirik, ez? Orduan, ez da kostatzen ezer, hainbat errezeta dauzkazue liburuetan, sarean, eta benetako, idatzi behar duzu hori, nola egiten da, benetako karbonara, edo karbonara originala. Eta horra hartuko zaizue, nola, dan, guk esan dugu moduan. Gaztarekin eta arrautzarekin. Eta benetan, ona izeten dana. Gero, porruakin jarraituz, hemen aipatu izan dugu, Galeseko eskutuan edo ikurra da, eta hau izan zen, holako erdiaroan izan zuten beraien artean, bataila batean, jakiteko nortu ziren etxekoak ero, esan zuten, porru bat zartuta gainean. Zer nik uste dut, hori behin baino behin eta pelikulaten ikusi ditu danean, zuan zaudenean, espatarekin, besteak kaskoarekin, eta jantzita suposatzen dut, erromatarrak eta guk badaukagu horre, Asteriz eta Obeliz eta ikusten genduenean dena berdin juten zirela, baina, anizazio batean hor, batzen zirenean gu daiteko jende pila bat, bakoitza herri iska ezberdinetakoa, etzaiak zetozelako, nor jakitea zaila izan behar zan da, pentsatu, adrenalina topera eta ez da izan, esan zuten, erresa, zer daukagu eskura pila? Porruak. Orduan, gerrikoan porrua sartuta zeukatenak guri haziak. Horre gure laguna dia. Oiei, ez eman. Hemen txe, ura, ikusten duzuen bezala, geratzen da apurtxo bat lodi, gero jendia bai botatzotza, nik ura apurtxo bat gehitu bihotzat, gutxinaka segero, honen olixua be, horrekin be, ondo geratuko da. Urtarria bi gaudela. Horregatik, zuken dozu errego pila, nik hau,
Errege hostian azten da. Baina, nirea zan, bizio, bakarri. Errege hostian azten da urtia benetan, Bai, hortik aurrera azten da ja jendia esaten, zazpi sortzitik aurrera. Hori da. Bueno, venga. Ondiukan? Bota iesu iru giar pixka. Ondo gabiz. Bai, eta kontutan izan, bueno, gatza ere olako errezetetan beti gazta eta holan. Ez dut bota, horretik, porru egiztizu bota gatzik, erruz erabiltzen danean gazta, hoietan mesedez, kontutan izan, gero, gatz puntuan ekin ero, gatza erabiltzeko garaian, gazta hauek gaina ondua direla eta ja gatzez potentea direla, ez botatzea erabili behar duzunean, pasta hiero gutxixeo bota, normalean botatzen dira. Gazta eta irugiarra bai badauka... Bai, badauka indarra. Bueno, indarrakin etorrira gure David, egun hauetan izan ditugu hemen, liburuak eta opari moduan esaten dizugu, oparitxu behar dira liburuak, ez da izer. Bai, haiene. Bueno, ETV biko sukaldari izan zen David de Jorgek liburu berri bat atera du, hainbat liburu idatzita dauzka, Martin Marezategikin. Pentsatzen hain gure taldekide Davidek gomendatu dut zola. David de Jorgek atera du, nola ditzen da, en un paraguayo cabe el Amazonas, liburu atara du. Eta egia da, nik itzein dut, gure sektoreko sukaldaritza munduko batzuekin, da David da, eta esan dute, David keriek. Beti bezala, Davidek itzeiten duenean, horrek esaten da moduan mingainan ez dauka hilerik, eta egurra ematen diretan, eta hemen hosteleritzako munduari, ez da, egurra ematen dio, nero sartu hor badaude perlatxo batzuk, pixka de egurra ematen, eta agian, egurra ematen, nero guk mundu hori ezautzen dugun entzako ez da, arraroa berak esan dituenak, baina, jenteak egia da, uste du, sukaldaritza, hosteleritza mundua dela, ez da, Masterchef, holako saioetan ikusten dana, eta ez da gutxiago, ere, esan dezagun oso bide polita dela, baina era berean oso gorra da. Zaila da, lehenko gunean betxuen, esen arragon zan horre, baskulinari nolako konferentzia baten, eta, konferentzia baten moten, baina gero bebai jasoten bestiona, ez? Eta galdetu zabien, hor egongo zien 72 pertsona, gradukoak, bi maila desberdinetakoak. Eta, hemendik zein da sukaldarixa, bakarrik 5 pertsonak. Altzozen eskuak. Ze jendeak gehiago bintxe sartzen da karrerara, eta hori, itxen dau, ez dakit, gestinuak, ez dakit egizien dauen, baina sukaldarixak egizeta, esaten zabien, gehiago daiela, horrek, grado superiorretek eta joten dien jendeak, karrerako baino. Askoz gehiago. Bueno, ontxe kontoko ez da zuz esaten zauen David de Jorgek, eitxoingo labetik ataratzia honek porru herriak, saltza prest, eta gero etorriko gara, ontxe, kontoko zuz. Hemen txe, porruak erreta, atarako ditugu hemen, erditxik moztuko ditugu, da holan, plateratzeko baskoz be, ez dakit, fina bak izeteko. Oso ondo. Baita ze esaten zaben David Jorge. Kontua gu oindala, duela, azaroa bukaran ero, bizubi hori Bizkaiko sukaldarian elkartea gaudena, eta hor izan ginen batzar bat, jai bat egin genuen, jaia. Eta batu ginen, ez da dit, 50 sukaldaria ziren danak, sukaldaria da, errezeta osai batzuk ikusi, eta badakina zerrein ez, errezetak jarraitzen dituen, errezetak jarraitzea hori edo nahi da, sukaldari ez. Eta, esaten zuten, hor berak esaten du, David, gaur egon, hostaleritza eskolak eta kotxe garestietan juten dien gaztez da juten dien. Ez dakiz hostaleritza eskola dien, oie, ni junitzena eta han juten nahi, nik jente autobusean da ikusten dut joaten, ni era autobusean juten nintzen, eta, egongo die batzuk elitistak olako eskola batzuk, eta horietan agian bai, baina orokorrean ez zindut esan holandanik, eta, bai egia da, sukaldaria gaur egun direla, superrizarrak, eta bera behonartu beharra dago, hor tartean ere badagola, eta bera ere hortik bizi atarra duela, ez? Eta, gauzatzutan, simaz, David keriak, botatzen ditulako, perlak izaten ditu, eta respetatu, nahi duenak respetatu, eta ondo iruditzen zaila ondo, eta zaila nahi iruditzen, oso ondo esatea duki berai. Zuek sukaldarixa basari edo espasari ebe, eta nahi da zue bakarrik errezetia jarraitu txorienekuak, ze hau, behintzat, oso goxua dau. Ikusten duzuenek porrotxuak erreta, hau jango, hau zekin joen jat, eta hau argazkirako, baina guretako. Hone die gure porru erreak karbonara saltxakin.
Ekien, labanak... Labana eta, bai, hau labana mozteko, bai. Bi ditugu. Beraz, hola, nartu zatitxo bat. Bai. Eta hori, saltza eta guzti. Kontutan izan, saltza egiten baduzu, horrela, egunean, ero oztuarin, ze kontutan izan hemen, gordina dauzela arrautzak. Orduan... Bai, hau ez da aurreko gabien itxeko taperrien eroteko lanera. Hau ez da. Ez, aukeran ez. Baina, benetan, kombinazioa oso osoa, eta imaginatzen nahi nahi zau, beste dozen barazkirekin ere. Bai, eskenean saltza bat, baina eske, porruak beti erabiltze ditugu, holan, erregosteko, saldak eitzeko. Eta eskenean porruak bai, protagonismoa behi dago ez, edie, gure barazki bat, asko jaten dana, eta eruten dagoena hori ospia, bueno. Nik etxean askotan egiten ditut, behartzuen zainzuriak, egiten ditu porruak egosi, eta ospinoli batekin zainzuriak izango da zen moduan, bigain geratzen dira. Honekin 2024ko denboraldia hasita geratzen da, bihar berriro hemen izango gara. Bihar arte, eta urte berrian. Agurta.